Bueno, ni Grosen etorri nintzen, honea, Amarara, 72an, eta ja berehala hasi nintzen, bueno, mugimenduan, hemengo mugimenduan. Ez zegoen asko, mugimendu asko. Ez, garai hartan oso gutxi. Hasi ginen hemengo urbanizazioarekin, ez egon dena eginda, edo hobeto esan da gutxi eginda, eta hasi nintzen hori. Gero fundatu genuen hori asoziazioa, Amarakoa, eta hoi da. Miren Apalategi naiz eta jaio nintzen hemen Donostin, orain dela 75 urte, eta 1971an etorri nintzen Amarara. Hori baino lehen bizi nintzen eta nire bizitza osoa egin nuen Alde Zaharrean eta Erdialdean artean. Eta ikasketak eta dana hor. Eta gero ja ona etorri nintzenean, normalki etortzen nintzen lo egitera, baina lana eta harremanak eta eguneroko bizitza egiten nuen hemendik kanpo. Hemen justo jendea iristen ari zelako eta nik ia ez nituen hemengo biztanleak ezagutzen. Gero ezagutu nuen Jose Mari eta beste batzuk, eta ja hasi ginen pixkanaka hemen bizitza egiten. Gu iritsi ginenean, eraikuntzak egiten ari ziren, ez? Eta orduan hemengo konstruktoreek erabaki zuten, edo auskalo zer gertatu zitzaien, baina etxeak, auskalo, presunción de inocencia. Eta orduan, eraikuntzak egin zituzten, baina urbanizaziorik ez. Eta orduan, kanalizazioak eta halako gauzak, berak ni baino beto jakingo du, porque teknikoki berak menperatzen ditu halako gauzak, baina urbanizazioa deitzen dena egin gabe utzi zuten, eta gainera desagertu ziren. Orduan, agertu zen hitz bat, eta hitz horren inguruan bildu ginen, eta hori izan zen contribuciones especiales. Contribuciones especiales da, konstruktoreek ordaindu ez zutena, biztanleek ordain beharko genuen, eta udaletxeak hori erabakizun, eta guri iruditu zitzaigun hori ez zela bidezkoa, ez? Eta hasi ginen borrokatzen, esanez, eta zergatik gu. Eta hor hasi zen pixkat gure harremana, eta auzoarekin izan genuen harremana. Contribuciones especiales gaiarekin, ez? Eta oso polita izan zen alde batetik, oso txarra beste alde batetik, baina oso polita. Zeren pixkanaka ez ezagunak hasi ziren biltzen, eta ez dakit gogoratzen zaren, baina egun batean bildu ginen, eta esan ziguten hurrengo egunean etorriko zirela makinak, eskabadorak eta halako gauzak, kaleak apurtzera eta irikitzera, eta klaro, hortik aurrera norbaitek ordainduen beharko zuen roi hori. Eta guk erabaki genuen, jungo gara bihar, geldituko ditugu makinak, eta, ze ordutan, 9:00. Eta gero norbaiti buratu zitzaion, baina etortzen dira 8:00, eta 8:00 agertu ziren bi gaxuak, eta jarri ziren etzanda makinen aurrean, esan ez dezu irikiko kale hori, osea, en plan Vietnam. Eustasia Milibia. Hor parkearen onduan, zegoena. Urtea 52an, ez 53an. Edo beranduago agian, ez dakit, hor, hamarkada bai, 70 hamarkada, baina hasi momentu honetan posible izango litzateke datua biltzea, 74, Bilatu dugu. 74, Eta gainera oraindik gutxienez lekukoren bat gehatzen da, porque hoietariko bat izan zen Pepi Soroiz. Eta Pepi Soroiz hemen bizi da oraindik, eta posible izango litzateke berari justo hori galdetzea. Ze urtean? Urtea? Eta pixkat nola izan zen bere zatitxoa, porque bera etzan da zegoen fijo. Bai, eta Antxon.
Eta antxon, baina antxon hilda. Ja. Eta horregatik bi horiek izan ziren hor egon ziren, bi bakarrik asua, gero pixkanaka besteok iritsi ginen, baina haiek jun ziren goizeko 8:00 ja, eta horrek modu batean edo bestean sortzen du gure arteko lotura, ez? Ja, udaletxeen kontra bildu ginen gure burua defendatzeko, biztanleak bezala, alderdirik gabe eta pentsamendurik gabe pixkat, gure biztanlearen nortasuna aldarrikatzen, ez? Eta guk nahi genuena zen pixkat izatea beste auzotan besteek zutena, gu baita ere, gure urbanizazioa eta gure duintasuna biztanle bezala, ez? Edo bez? Bai, ala zan. Pues ya está. Ala zan, kontatu dezu oso ondo. Hori zen pixkat. Astero egiten genuen manifestazio hemendik, ingurukoan. Eta zan, pizkat zu esan dezun bezala, biztanleak ginen oso diferenteak, desberdinak. Erabat desberdinak. De todos los palos, baina arazoa zan berdina, ezta? Urbanizazioa eta gainea las contribuciones especiales. Hori, legea esaten zuen, urbanizaciones especiales que tienen que pagar los propietarios. Hala jartzen zuen. Baina horrela esan da, los propietarios, ¿quién? Los paganos. Orduan, los propietarios son los constructores, baina ez egon formatua talde bat propietario bezala edo kontratista bezala, promotoreak bezala. Eta gu hori defendatzen genuen. Izan behar ziren los promotores, ez los biztanleak. Beste lekutan egiten zen bezala? Bezala. Claro. Eta hori zan festa. Bai, festa, segun eta zen momentutan zen olako festa. Bai. Eta horrela, gero ja juntatu genuen hemen, Karmelon, eta pentsatu genuen egitea asoziazio bat, elkartea. Eta han azaldu zen. Eta baita ere, hoy con sus problemas, baina hala zen. Asociación de Vecinos de Amara. Es que orduan gutxi asoziazioak ziren, ezta? Bai, oso gutxi. Bakarrik igual Ulian, gu, Antigua, igual. Bai. Eta igual Amara Zarra. Amara Zarra. Hori bai. Eta gero hori izan beste gauza, gu beti esaten genuen Amara Berria. Amara Berria ez, Anoeta esaten zuten Alde Zarreko. Amara Zarrekoek aldarrikatzen zuten bere izena. Amara zan oiek. Bueno, vale. Baina ondo, gustora beraiekin. Eta oraindik ez egon eginda, hasi ziren orduan egiten apendize. Hori esaten dugu Osinaga. Baina lehen zan el apendize territorial, apendize bat bezala, zan triangulo hau. Triangulo hau, zatitxo hau zen. Eta hau hemengo urbanizazioa egin gabe, eta hasi ziren ja hori eraikitzen. Eta egin zituzten hiru eraikintza. Eta oso ondo daude markatuta. Bat da hemengoa, el edificio Nerea, Basotxon lekua, hoi dauka alturu gehiago, 10 edo altura. Bai. Gero da, beste hoi, la de Ijurko, todo dagona. Todo, nola dago hor. Eta gero beste bat, las tres esquinas zan. Gero nola zan, etxe hoi, kale hoi. Naiz gogoratzen momentu enten. 3 eskinak zirela, bai, Zorroaga hor Karmeloren ondoan zegoena. Bueno, Karmelo bai. Ez, baina Karmeloren aurrean zegoena. Hoi da Nerea, zan Nerea, orduan. Gero bestia hori elde todo, zan Ijurko egin zuen hori. Eta gero bestia atzean. Corsarios Vascos ez. Naiz gogoratzen eri esateko. Beste bat. Eta hoi, hiru horiek geratu dira
altur gehiagorekin. 11 pisu altura. Eta gero, hauek bezala. Baina, ja gero, pues, con la lucha, apendizea aldatu zen, eta hori. Ezke lege aldatu zen, eta orduan lehen onartuta zegoena, gero, atera zuten lege berri bat, eta lege berri hortan deitzen dena la densidad. Ez dakit euskeraz nola esaten den urbanistikoki, baina la densidad zen 75 viviendas por hectárea, eta askoz jota agian 100, baina 75 viviendas por hectárea. Orduan, gure borrokarekin guk eskatzen genuen plan hontako nulitatea. Baina gero, askotan gertatzen den bezala halako borroketan, ez zurea, ez nerea, egin zutena izan zen lotu apendizen zeuden planoak eta etxeak eta hori, eta gehitu zioten zatitxo horri, hor poligono 22, poligono 22an zegoen lurraldea. Orduan, elkartu zituzten, eta hango edifikabilidadearekin eta hemengoarekin, egin zuten beste plan berri bat, eta zen apendize, marratxo, poligono 22. Eta hor ja lortu zuten pixkat konpontzea bizilagunen interesak eta konstruktoreen interesak. Agian, izan zen konbenio bat hasieran etzen txarra, edo etzen txarregia, baina gero pixkanaka denboran zehar lortu dute hor poligono 22an igotzea etxeak, eta azkenean gehiatu da lehen ez zegoen bezala. Porque helburua zen jeistea edifikabilidadea, osea, densidadea jeistea, ez? Hasieran lortu genuen, baina beti gauza borrokatu egin behar dira egunero, urtero, eta Eta azkenean, ibili dira aldatzen, eta azkenean atera dena. Apendize da zatitxo hau. Apendize da Osinaga. Osinaga, oaingo Osinaga zan apendizea. Eta gero bestia da el poligono 22. Bai, eta iristen da badakizu ikastola, ikasbide ikastola, eta hor daude kirol zelaiak, horraino iristen zen gutxi gora bera, ez? Bai. Hori zen poligono 22, iaia Loiolaraino. Eta hemengo trianguloa, hemengo irukia, eta hango zatia, bien artean, ziren apendize poligono 22. Eta azkenean izan ziren, egin zuten unitateren bat. Eta antolatu zen lurraldea, kontutan hartuta hori unitate bat zela. Garai batean bakarrik hori, irukia. Baina gero ja konpontzeko roi hori eta gure borrokarekin, garai hartan, eta guain ez da gertatzen. Baina garai hartan gogoratzen baldin bazara, zu egon zarenean udaletxean, zuek baimena ematen zenieten biztanleei eta auzo elkartei eta hori komisiotara juteko. Eta hor egoten ginen komentatzen gauzak eta trasladatzen gure aldarrikapenak hango teknikoei, zinegotziei, gu ginen beste elementuren bat erabakiak hartzeko momentuan, ez? Nik uste dut hango garai hartan, udaletxeko ateak irikiak egoten zirela, haiei esker. Beldurra ere, zeukan, udaletxekoen. Beldurra, momentu hori esan pizkate de vuelko, esate baterako. Nik uste dute Franco hil ondoren hor sortu zirela adibidez elkarteak. Claro, eske askatasunarekin lehen geldituta dagoena existitzen da, baina geldituta edo erdi izkututa dagoena loretzen da, ez? Eta elkarteak alde batetik, eta gero noski presio sozialarekin, eta udal hauteskundeekin, hori baino lehen gestorarekin. Eta lehenago baita ere elkarte aparte, segon baita ere mugimendu bat
ni gogoratzen naiz, el Colegio de Arquitectos. Bueno, garai hartan. Sartu zen, eta ateratzen zuten baita ere txostenak egunkaritan. Bueno, egunkaritan. La Voz de España eta no sé quién zan. Diario Vasco eta La Voz de España. Bai, baina garai hartan egia da teknikoak sartuta egoten zirela elkartetan, ez? Eta gainera... Batzuk. Bueno, batzuk, baina oso garrantzitsuak eta maila altua izaten zuten. Eta orduan beraien lanak eta beraien elkarteak eta beraien iritziak ziren oso lagungarriak gure aldarrikapenak aurrera eramateko. Hori baita ere. Bai. Tekniko horiek ziren batzuk zoragarriak. Zoragarriak teknikoki eta zoragarriak personalki eta sozialki baita ere, ez? Eta elkartearekin harremanak esan oso ona. Oso onak, eta oso estuak baita ere. Hurbila. Oso ondo. Orain gogoratzen. Bai. Oraindik ni nago batzukin. Bueno, harremanak daukat batzukin. Adibidez, Mikel Garaiekin eta Lonberarekin eta hori badut. Eta beste batzuekin puntualki behar dugunean eskatu diegu pixkat edo iritzia, edo laguntza, eta beti, edo gehienetan prest egon dira laguntzeko. Eta, bueno, naiz eta represalia batzuk izan, bai, profesionalki, segun eta zeintzuk gehatu ziren ja markatuta, zeren momentu batean gauzak pixkanaka aldatu egin ziren eta bere pentsamendua aipatzen zutena, ziren, esaten dena, molestos, ez? Eta pixkanaka baztertu zituzten eta arazoak izan zituzten batzuk. Pues nahiko gogorra, eta gainera ez geneukan esperientziarik, gu eta herria ere. Inorgez. Eta, bueno, nahiko gogorra zen. Gogorra lehenbizi han egotea. Eta lan niretzat, ni pesatzen dut nahiz, da, zan oso handia. Lana oso gogorra eta handia. Zer gehiago, kontatzeko zer egiten genuen han oso gogoratzen zea. Bai. Baina nik uste dut polita izan zela, zeren alde batetik ez genekien ezer. Baina beste alde batetik geneukan gogua ikasteko eta gauzak egiteko, ez? Eta gehatzen ginen, ez dakit zein ordu arte, ikasten eta begiratzen eta esperienteak eta beti telefonoz galdezka jakiten zutenei, oie, esto que es, esto no sé qué. Eta, bueno, saiatu ginen behintzat, ez? Eta alde batetik, bai, hanka sartu genuen, baina beste alde batetik nik uste dut sartu zela beste modu bat gauzak egiteko, ez? Eta ona, zeren jendeak egiten zuna zen, ezagutzen ez zuena, ezagutzea, ikastea, joatea, sartzea, egiten genitxun bilerak ziren 10.000, eta modu batean edo bestean, bizirik ateratzen ginen. Bai barrun, udaletxen barrun, eta kanpoan, auzotan, bai. Nik bai, eta agian bera ez da gogoratuko, baina da bere meritoa. Edo gutxienez ni beti pasatzen naizenean, beti esaten dut, eta entzuten duenari, este es el parque de Jose Mari. Beti. Porque berak zeukan ardura bezala mantenimiento urbano, ez? Bai. Eta hor zegoen solar bat, baino ez dakit, zaborraz beteta, eskombroz beteta, eta... Kontatu, baina da zure meritoa fijo. Usan dizagan ondoan dago bat, ez da? Eta niretzat daiz zoragarria, dauka zuaitzak oso politak. Eta geho frenten, Avenida Madrid pasata eta geho, Eustazia Milibian, bertan. Han segon solar hoi, da beste triangulo bat ondia, zaborraz beteta. Eta gu genukan beldur bat. Nahi zuten, alako momentu honetan, egitea hor aparkamentu bat.
parking bat, dena altza, dena bota, eta egitea han parking bat. Eta gure beldurra zan hori ez egitea, eta baizik konserbatzeko lehengo parkea eta bestia egitea. Eta nire garaian, hori, merito, merito. Dirurik gabe, pizkanaka, hori bideak egiten, zuhaitzak landatzen, eta pizkat hori egiten. Hau hain daka alumbrao, baina orduan ez, gu ez genuen egin hori. Ez que dirua ez geneukan, baina meritoa zan, merito esaten badegu, meritoa dela, zan hori egitea, eta geratzea bankurekin bideak eta horrela. Han geratu da. El Parque de Jose Mari. Nik beti esaten dut, el Parque de Jose Mari. Bai, porque gogoratzen naiz nola zegoen, ez? Eta zuk esan zenun egun batean. Eta izan zen zure borontate personala, eta esfuerzoa, eta saiatzea, eta hemendik atera ez zegoena, porque ez zegoen dirurik. Eta modu batean edo bestean ez dakit nola, baina batean ze polita. Eta gure artean el Parque de Jose Mari. Eta ez dakit ze izena izango duen, baina niretzako beti izango da el Parque de Jose Mari. Ez nahi baldin baduzu deitu beste modu batean, baina niretzako... Ez dakit nola dan, parke da itzo da. Komentatzea alde batetik, gaizki atera zitzaigun alde batetik borroka bat, eta hori izan zen kontribuziones espeziales, zeren azkenean kobratu zituzten, gehienak, rekargoarekin batzuk, baina hori horrek izan zuen ondorio ona, eta da guk elkar ezagutzea, guztiok. Gero, el apendice auzoa egitea, ez? Apendice hori da, apendice poligono 22 nahiko ondo atera zen, gero gauzak okertzen dira, baina nik uste dut nahiko ondo atera zela, hori da. Eta gero hirugarrena, estadioaren asuntoa agian zuk aipatuko duzu, baina adibidez hor baita ere zatitxo bat, bai, beste zatitxo bat ez, baina lortu genuen el soterramiento del topo, porque lehen hor hil ziren biztanle batzuk, porque oso arriskutsua zen. Urtero. Eta bai, eta gero hasi ginen borroka estadioren kontra edo garai hartan zegoen plangintza edo planeamenduren kontra, eta gutxienez atera genuen hori, el soterramiento del topo. Hasieran esan ziguten ezinezkoa zela, baina gero biztanle batek Renfen lan egin zuena, demostratu zien bai posible zela, eta berari esker, biztanle bati esker, auzotar bati esker, soterratu edo lur sartu zuten. Eta gero, hortaz aparte, bakarrik komentatzea, nik uste dut etorri ginenean guztiok geneukala beste auzo bat. Zu Gros, ni erdialdea, baina pixkanaka auzo bat egin dugu guztien artean, ez? Eta lortu dugu guain existitzea Amaratarra izatea. Eta, bueno, baita ere pixkanaka, guain behar ditugu ekipamenduak, gauzak ez dira bukatzen eta hor gehatzen dira, behar ditugu ekipamenduak eta komertzio txikia mantentzea eta defendatzea eta beste gauza batzuk ez. Baina nik uste dut garai hartan sortu zirela lehenengo auzotarrak, ez? Ez dakit nola saldu, baina... Aztu beha, borroka horretan, bakizu nola Arnoetan badao torre bat, ezta? Torre bat. Eta zeukan bere gemela. Claro. Oain dago rotonda hori. Hor zegoen beste dorre bat. Eta hoi, lortu genuen hori ez egitea. Batzutan ez da ikusten egin ez dena. Eta ezagutzen ez baldin badezu garai hartako plangintza, pentsatzen duzu, pues hau, baina garai hartan zen izugarria. Eta batzutan lortzen dezuna da ez egitea. Ez egitea oso gaizki dagoen zerbait, ez? Garai hartan nola hasi ginen baita ere con la variante de Carlos I.
hasi genuen galdetzen edo, eskatzen hori ez egitea, kentzea. Gure planteamendu zen kentzea eta posiblea zen beste modu baten egitea. Eta, hori zen, momentu horretan, eramaten zuen ez udaletxea baizik diputazioa. Oain jada Donostiko udaletxea, darama, baina garai hartan zen diputazioa. Eta ni gogoratzen naiz nola egin genuen bilera batzuk diputazioan hori eskatzen, eta hango ingenieroak ezin zela hori egitea. Eta beira nola dagoen. Eta baita ere, como medida txikia, planteatu genuen jartzea, bakizu, bi auzok daude banatutak. Orduan gure planteamendu zen jartzea bi semaforo, oain dagoen bezala, momentu hartan, orduan. En Eustazioa Milibian, oain dauka baita ere semaforo bat, ezta? Gure planteamendu zen posiblea zela gestea, velozidaderik gabe, abiaduru gabe, basegon distantzia gelditzea, kotxeak, eta diputazioa ezetz. Era una vía rápida, eta oain zer egin dute, gastatu dute zerbait, ezta, gutxi. Baina gure planteamendu zen kentzea. Beste gauza, hor Isabel II-an, hoizan, hau da la plaza de Irún, eta hoizan la plaza de Eibar, planteamentuan, plaza de Eibar, oain ez da plaza, dago variantea ordunez, baina zan plaza de Eibar, hau bezala. Niretzat dago nahiko masifikau, baina nola ohituta dauka horrela ikusten, eta badago, dentsidadea, esaten du bezala Mirenek, dago masifikau, demasiada densidad. Baina, bestela, igual esatea nahiko ondo asko da, ezta? Baina, importantena Mirenek esan du. Lortu zan, auzoa egitea. Ez gugatik, baizik auzoa egiten da. Harremanak nahiko, nik ikusten dut beste auzoak modernoagoak eta ez dute hori, mami hori, ezta? Eta hemen ikusten da, komertzioak dute bere bizitza, eta orduan hori harremanak nahiko lortuta da, ezta? Hala uste dut ni.